Ongi etorriak, ideien ganbelaren beste saio batetara. Gaur beste gonbidatu bat ekarri dizuegu, beti bezala, hausnarketa epeluzeko hausnarketa horietan laguntzeko, eta eskerrak eman ere jarraitzaile guztioi, hor zaudetelako, jarraitzeagatik, eta iristen ari zaizkigun iritzi guztiengatik, eskerrak eman. Eta besterik gabe ongi etorri, Eneko Antzuola, ideien ganbela honetara etortzeagatik. Lehenbiziko galdera gonbidatu guztiei berdintxua egiten diegu, eta da beraien burua aurkeztea, gu baino hobeto egingo dezutela, eta pixka zure esku zure burua aurkeztea. Bale, Eneko Antzuola naiz, abokatua, Arabarra. Importantea da. Oso importantea. Arabarra eta Arabar mendialdekoa. 2002 garren urtetik abokatu. Abokatu eta udal aholkularitzan hasi nintzen. Hor eman dituen enpresa batetan 14 urte. Horren ostean kooperatiba batetara sartu nintzen, abokatu moduan. LKS nago, 2006 garren urtetik ona. Eta beti administraziotik gertu. Edo administrazioari zerbitzu ematen, edo bezeroi administrazioarekin harremantzen laguntzen, eta esatu dut harremantzen laguntzen. Nire ustez, administrazioarekin harremandu egin behar da. Beti pentsatu dut administrazioa dela interes orokorraren funtsak babestu egiten dituena, eta ikuspegi horrekin egiten dut beti. Naiz eta kontrako aldean egon batzutan, baina beti administrazioarekin elkarlanean saiatzen naiz egoten. Hori naiz, edo... Oso ondo azaldu duzu. Guzti hori, edo... Importantea ere bai, aipatu duzu ez, da igual zure lan ere mutik, administrazioaren papera, ez? Guzti honetan, eta bai, pixkat panorama aldatu delako ere bai, ez? Nolait, garai bateko administrazioa, ez? Nolait bere eskuduntzetara oso lotua, eta gaur egun, zenbat eta zenbat lan egiten ditun administrazio publikoak, bereziki udalak, beti esaten dut udalak diela azkenengo fila eta inor egiten ez ditun horiekin behar ditunak, ez? Eta nolabait nola aldatu den administrazioen papera zentzu hortan, ez? Gauza oso zehatz batzuetatik, pixka zabalagora, ez? Bai, nik ikusten dut, eta azken boladan asko erabiltzen dudan zaldia da, despotismo ilustradu alde batera usten dabiltzala, gutxienez administrazio batzuk. Eta udal administrazioak bereziki. Administrazio txikiak oso modu naturalean egiten duten hori, zeren hiritarrarekiko harreman horretan ezin dute bizkarra eman, ezin diote hiritarrari bizkarra eman, baina ikusten nahi naiz, ez dakit, belaunaldi aldaketa bat dagoelako, ez dakit zergatik, baina badagoela pixkanaka, administrazio despotiko batetatik, despotismo ilustrado horretan, herriaren txoko dana, baina herriarekin kontatu gabe. Hortik, pasatzen ari garela, beste administrazio mota batetara. Eta bide horretan ikuste, danok daukagula zer esana, administrazioak noski, baina baita aholkulariok ere, eta harremantxe horretan eskumenak zeintzuk diren kontutan izan da, bagoazela bilatzen, gutxienez dakit topatzen, baina bilatzen bai, beste eremu batzuk. Eta hortan adibidez, zobekin gabiltzana, edota beste administrazio batzuekin gabiltzana, edota arlo pribatutik administrazioarekin harremantzeko momentuan edo bilatzen ditugula beste harremantzeko modu batzuk. Eta ez bakarrik gauza izango dugu gautzen artean txikietan, baizik eta, badauzkagu esperientziak gauza handietan, nun administrazio aldundi batzuk, ez ditut izenak emango, baina hasi dira. Eban ditzazkezu, Bai, atzo bertan egon nintzen Arabako aldundiarekin, eta galdetzen dute,
beste modu batzuetaz, egiteko beste modu batzuetaz. Nola uztartu zerbitzu publikoak eta pribatuak daukaten potentzial hori, baina etekina, ezin duzu inoiz alde batera utzi, baina etekina zentroan ez dagoen egoera batetatik nola egin ulertzeko beste kontekstu batzuk topatzeko, ez? Eta interesgarria, nik ikusten ari naizen bilakaera hau oso interesgarria ikusten dut. Hor, zuk aipatu duzun horretatik ez, nolabait beste errentagarritasun batzuei begira dago horietan ere, kooperatibek ere badaukate zer esana, ez? Ja, bide luze badaukate, baina egia da, erabat berrasmatzen ari dan formula dela, eta, ze egokitasun daukan, edo pixkat gaur egungo testu inguru horretan zer daukan eskaintzeko. Kooperatibak oso malguak dira. Eta kooperatibak balio dute enpresa handi bat aurrera eramateko, Mondragoneko eredua bera. Eta ez da Mondragon kooperatiba egintzan dagoen bakarra. Kooperatiba pilo bat daude. Eta horrelako eredu batek ahalbidetzen dizkizu proiektu oso handiak aurrera ematen edo proiektu oso txikiak aurrera ematen. Eta ahalbidetzen dizkizu ere parte hartzea anitzak. Administrazioa barne ere. Administrazio ere parte izan daitekelako kooperatibaren barne. Azken ereduak energia komunitateak dira, baina agian eredu errazena da. Badaude beste batzuk. Oraindik agian martxan jarri badira oso agerian ez daudenak, zeu badakatzute esperientzia horretan, nik uste zuek abanguardian zaudetela. Agian hemen zaudetelako babestuta Radarraren azpitik zuk esaten dut. Bai, beti esaten dut. Horexa radarraren azpitik lan handia egiten ari duela. Eta kontua da, nik mai gainean jartzen du beti, guazen Horexa bezalako ereduetara, eta ez da zertan Horexa izan behar, baizik eta daudela horrelako proiektuak daude edozein lekutan. Nahi baduzu begiratu, pizkatxu bat, leku askotan topatu ditzakezu horrelako ereduak, eta guk esategunean hau kooperatibaren bidez antolatu daiteke. Nun egin da. Gabiltza. Eta nun egin da galdetzen baldin baute, hori da egingo dela. Horretako gaude gu ere. Gu aholkulariak gara eta honetaz bizi gara. Guk orduak saltzen ditugu hori agerian gara dadila. Ni abokatu naiz eta orduak saltzeaz bizitzen naiz. Baina nire zorionerako asko gustatzen zaidan lana daukat. Harremanak, interesak bateratzea, ez da hainbeste interes talka bat, baizik eta interesen bateraketa bat, eta niri egiten duan asko gustatzen zait. Eta kooperatiba egintza hor beste eredu bat bada, eta nik oso baliagarri ikusten dut. Gaur egungo erronketarako oso baliagarri. Eta nola ikusten duzu pixkat aldaketa guzti hori, ez? Lehen aipatu duzu, ibilbideia nahiko luze bat daukazu. Bai. Pixkat garapen hori, ez? Nola iritsi gian orain arte, eta pixkat nola jondan transizio hori, edo... Ikusten dut, badagoela herritarren partetik beste sentsibilitate bat. Berea denarekiko defentsan, ez? Hor administrazioa ez dakit orain agian kokatzeke dago, ez? Egin behar ditu bere hausnarketak, eta bar, non ikusten ditut orain arazoak edo ulertu behar dugula zein dan bakoitzaren papera, eta elkarlanean jun behar dugula. Izan ditut entxineko edo esperientzia batzuk, non bide hori ez dan ondo garatu, eta tendentzia despotismo ilustrado horretara dena, ez? Nik horatzen dut, eta zurekin komentatu nuen, lehenengo momentuan, nire herriko esperientzia. Nire jo nintzen
arazo bati irten bide bat emateko, eta zen duen, hemen egin behar dena da, langile kooperatiba bat, eta bar. Baina langileekin ez genuen hitz egin, ez? Eta langileek esan zuten, zuek zeta zatozte, ez? Horrek ikastarazi egiten dizu. Osea, nora zoaz zu kolektibo batek dauzkan beharrak zure ideiarekin azetzera, ez? Ez zara inor. Kolektiboak berak egin behar du hori. Eta gero eta gehiago ikusten dut, badagoela antolamendu bat, badagoela lehen publiko-pribatu harremanak esaten genion, gaur esate dugu beste gauza bat dira publiko-komunitarioak. Hor dago gakoa, ez dira publiko-pribatuak ulertu ditzakeulako enpresa moduan, ez dira hori, dira publiko-komunitarioak. Eta Euskal Herrian beti egon da komunitarioa hori, ez? Eta hemen zurekin hitz egiten egon diren pertsona batzuk, hortan, esperientzia handia dakat, ez? Eta bai, berak, eta bar. Hausnarketa horietan, sakon ibili dira, eta hortik ateratzen da, etorkizunean ikusten dudan harremantzeko beste modu bat. Udalaren papera, ez bakarrik udalaren zerbitzuen papera. Zeren hor badaukagu 25. artikulua, eta hor ez duzu, hor dazkazu, ez? Zure eskumenak gehi, klausula hori, eta inork egiten ez duena, udalaren txatera. Kajon desastre, bai. Bai, eta kajon desastre. Dirua baldin bakazen, noski. Baina horretatik aparte, jarduera ekonomikoa sustatzeko posibilitatea, eta nola egin dezakezu hori. Udala horretan paper garrantzitsua izan dezake, batetik, eta bestetik, eta kooperatibara bueltatzen gara, zegatik ez kooperatibaren bidez, ez? Kooperatiba batek ahalbidetzen dizu lukrurik gabeko ez izateko, kooperatiba iniziatiba sozial deitzen dana, FIS hori, hor dago paper hori, neko berezia dana, baina hori erabilera publikoko izakera oso zehatza dauka, izan daiteke lukroa edo irabazi asmoa daukan kooperatiba bat ere, ez da, arazorik, guzti hori, paper guzti horiek betetzea ahalbidetzen dizu. Izan nuen bezero bat, zaukena elkarte limitatu bat, lukrorik gabekoa, eta aldundiari, Gipuzkoako aldundiari burua estanda egiten zion, ez? Normala da, sozial limitada, con ánimo, sin ánimo, lako gauzak. Hori, kooperatiba batetan, oso erraza da. Eta Suitzar, navaja suiza, nik horretan oso argi ikusten dut eredua, ez? Ez dako balio, hainbat gauzetarako, pilo bat. Eta udala eta komunitatearen arteko harremanetan oso baliagarri den instrumentua dela uste dut. Gaur egun, esan daiteke komunitateak, hasi diala, ez, zuk aipatu duzu, ez, badaudela esperientzi deixente zentzu hortan, ari dirak mugitzen eta, badago ere sensazio orokor bat, eta bixat administrazioekin lan egiten duzun aldetik, bai zuritziak egin egin nuke, lehen esan dezun guzti horrekin, ez, ikuspuntu horrekin, kasu honetan udalak, ez, diala igual gertuen dauden instituzioak, besteena pixkat albo batera utziko dugu, prestatuta dauden horrelako zerbait erantzuteko, ez? Oraindik oso berria den gauza bada, oraindik ere esan dezakegu gehiegi arautu gabeko gauza badala, eta horrek zalantza asko sortzen ditu, ez? Eta oztopo bat izan daiteke horren garapenerako. Beti jartzen dut Nafarroa eredu. Nik nahiko nuke Euskadi mailan edo ausardia legislatibo pixka bat, ez? Izan ditugu, nik ikusten ditut gehien bat 2016ko udalerrien legean hor, zegoen edo egon zan ausartak izateko posibilitate bat, eta hor geratzen da, ez? Nafarroak gauza hauek askoz argiago dauzka araututa. Eta ikusten dut gobernu mailan nahiko horizontala dela. Hemen ze daukagu? Hemen daukagu
estatuko legedi bat 2008tik aurreko krisialdiaren ondorioz legedian moldaketa batzuk esan zituenak, eta moldaketa horiek normalean dira udalerrien papera gero eta txikiago izatera. Gero aurrekontuen legediarekin egonkortasunera. Azken urte hauetan, badirudi COVID-aren ostean, hor malgutu egin direla gastuaren kontuak, baina araudian ez da hori islagatuta. Zer ikusten dut? Kontekstua teknikariari ez diola bide zabal bat ematen. Horrek ez du esan nahi, ezin danik egin. Bidea egin daiteke. Baina, topatu behar duzuna da, belarriak zabal dauzkan pertsona bat aurrean, ez? Eta normala da galderak etortzea, baina preste egon behar du erantzunak jasotzera. Ez esatea oso erraza da. Baina agian udaleen partetik ere, eta udaletaz hitz egiten izenean da bere politikoen partetik, galderak ere aldatzen joan behar dira. Galderak ez dira izan behar egidazu txosten bat, ea hau nola ikusten duzun. Galderak aldatu egin behar dira, esatera, hau egin daiteke. Ezta? Bai ala ez. Eta guazen lan hildo hori aurrera ateratzera. Ez da erraza beren lana, zeren esaten dizudan moduan legediak ez die laguntzen, baina legeak interpretagarriak dira eta bere kontekstuan irakurri behar dira. Eta gu elkarlan publiko komunitario horretan gehien bat zerbitzuetan agian estuagoa da. Horrek ez du esan nahi egin ezin danik, baina jarduera ekonomikoetan oso zabala da. Oso zabala da. Eta oraingo momentua, ez gaude krisialdi egoera batean, gogoratzen dut 2012an, gauza hauek lagunekin eta zuekin, farre asko egiten dugu, baina ni gogoratzen dut bizi izan ginela, gero oso famatua izan zen estatuko abokatu batek tartek jartzen zituen helegiteetaz. Eta, ikurrina zala, presoen bandera zala, Beti zehotze zeon bai. Beti zegoen zerbait, diru laguntzak zirela, horretaz bizi izan ginen, izan zen ekonomia de guerra administrazioentzat, baina gaur egungo egoeran, ikuste, eta irudimena aurrera ateatzeko lan egin behar du, imaginatiboak izaten, eta badaude, ez naizari hitz egiten gauza marziano batzuetaz, oso zehatzak direnak eta proiektuak aurrera atera daitezkenak harreman publiko komunitario horretan egiturak eginez. Administrazioa barne. Edo administrazioa barne ez bada, administrazioa alboan. Baina administrazioa beste eragile baten moduan, ez despotikoa, baizik eta komunitateari bere beharrak asetzen laguntzen diona. Babesteko, nola? Bai. Bai, guk, asko uste dut esan ez duen esaldi bat, nolait, zein dan, nolait, paper hori, ze azkenean, hori, gauza berriak dian einean, guk askotan erabili dugu, hori xan, hori, azkenean, zerbait berri asmatzen ari gehala, eta orduan, tokatzen zaigula batalla asko pasatzea, zailtasun asko pasatzea, baina ez gerala bideo bat egiten guretzako bakarrik, eta askotan kosta egiten zaigu, gure txikitasunetik pentsatzea ez dakiz zerraiten ari gehala, baina uste da importantea dela, eta guke, gure esportzu asko, eta tartean uste programa horri behira dago, nolait, gure esperientziak ere balio dezala beste batzuentzako, behintzat inspirazio bezala, behintzat bezala, eta nik uste
hor babes handia daukagula, ez? Eta orduan batek eta besteak egiten dunarekin, pixkanaka jungo da hori forma hartzen, ez? Baina egia da, hasi batzutan oso, zaila edo desesperantea dela, ez? Beti paretaren kontra jotzea, oso garbi eukitzea zer lortu nahi dugun, baina ez dakigu oso ondo nola, ez? Eta, estamentu batzuekin nahiko komplikatu da, ez? Nik horrekin, anekdota txiki bat, ez? Eta zuri kontatu izan dizut, ez? Orain dela 33 urte sortu zen Oian Txiki kooperatiba, Orexako kooperatiba, gaztak egiten dituena, eta bertan hasieratik udala bazkide izan zen. Eta, anekdota hori, kooperatiben erregistroko pertsonak, beste kontu batengatik, ez, nolabait, pixkat, azaleratzea, ez, nolabait, nos la metisteis, edo etzan ohikoa, ez, eta orduan, pixkat, zegoen zera hori, ez, nolabait, eta, zorionez, 30 urte beranduago, zoritxarrez, ez, urte asko, baina gaur egun, ja nahiko ohikoa da, ez, udala horrelako egituretan egotea, ez, eta nik uste hori, badala aurrera pauso bat, segurazki lehenago nahiko genukena, baina, pixkat, irudikatzeko ere, denbora ere jun egiten dela, ez. Hortan, zure anekdotari jarraituz, nirea dator pertsona berdinarekin. Egon nintzen, orain dela bizpahiru urte, UPV edo EHUk Miramar Jauregian egiten dituen jardunaldi horietan, kursos de verano ditzen dena, udako ikastaroak. Eta hor islari moduan egon nintzen, justu honetaz hitz egiteko, ez? Elkarlan publiko garai hartan pribatua ezaten genion, baina publiko komunitarioa kooperatibaren bidez, ez? Eta bertan, entzuleen artean, zegoen pertsona, ez? Eta gero berekin horretaz hitz egin dugu, eta azkenean nik uste erregistroaren kriterioa, dut uste gure aldera ekarri dugunik, baizik, eta aurkeztu egin zaizkio eredu batzuk, eta ontzat eman ditu beraz, baina pertsona horrek, eta bera, teknikoki, juridikoki, nik uste oso deitua daula, oso orain jubilatu berri da, eta berak goratzen dut, ni hitz egiten nengoen bitartean, bera behiratzen ninduela, eta egiten zuela, ez. Eta ni amaitu ninduenean, bera bertaratu zen, gerturatu zitzaidan, eta esatzen, zutabiok itxin behar dugu. Nahi duzunean, ez? Bizkatxu bat, ziren kalera gindoa zela, eta baina txantxamogan, baina horrela da, ez? Kooperatibaren ikuspegia. Zein zabala izan daiteken, berak ere zuen egin zabal ikusten, eta ezaten genuen, begira artikulua. Eta berak ezaten zuen, karo, bera lege horren idazketan egon zen, baina xedea edo hau ez zen horregatik idatzi, eta esaten nion, baina 2011 urteko legea dakazu. Eta gaur egun 2021 urtean edo geunden, eta esaten gauzak zeharo aldatu dira. Eta tartean pandemia bat. Egoerak aldatzen doaz, eta legedian hor dakazu hor erantzunak izan behar dituzu, eta ezin badituzu hor lortu, agian lege aldatu egin behar da. Ez dira, malgutasun bat behar du, horretako daude, lan politikoa horretarako dago, eta nik ez dut, lobby lana, hain itxusia dena ez, lobby lana, hori araututa egon beharko litzateke. Eta lobby izan daiteke, horrelako interes bat daukan batek, politikoei argudiatzea, horren beharra eta bultzatzea, baina harremanduta daukagu beste kontu batzuekin, ez? Baina hori da, kapaz izan behar gara, ulertzeko araudia moldatu egin beharko dela beharretara. Agian ez da beharrezkoa, kasu honetan bezala, zeren hor badago barneratuta administrazioaren papera. Hortaz hitz egiten da. Eta hortatik esaten da elkarlan publiko komunitario egon daitekela, eta berri Nafarroako araudira. Nafarroako araudian argi eta garbi geratzen da. Baina ez bakarrik kooperatiben legean, baizik eta
udalerrien araudian ere, hor agertzen da, kooperatiba hitz egiten ari naiz, baina beste eredu batzuk ere izan daitezke, kooperatiba elkarlan publiko komunitarioa aurrera eramateko. Eta udalaren parte hartzea gainera minoritarioa izan daitekena. Zaten diozunean tekniko bati normalean. Ez da kasula, ez duzula izango egitura baten kontrola, eta deserosotasuna sortatzen da hor. Zeratik izan behar duzu. Hau herri kooperatiba bat da. Elkarlan publiko komunitarioko instrumentu bat da. Orduan, agian hasi behar gara hortan, ez? Kultura hori zabaltzen, hasi behar gara pentsatzen zerbitzuak ere beste modu batetan kudeatu aldaitezkela, nun administrazioa, orain arte egiten ari dituen eredu horiek, edo erabiltzen ari dituen eredu horiek, analizatu egin behar dira, ez? Egokiak dira, aldago egiteko beste moduren batzen. Lehenengo galdera bat, zerbitzu bat aurrera eramatera zoazenean izan behar du. Zein eredutik? Galdera hori ez da egiten. Egite duzu, funtzionarioak izatea oso garestia da. Baztertuta. Txostenik gabe, hori elkarlan publiko komunitarioa ez dakate ez da buruan ere. Baztertuta. Guazen kontratuen legera. Baina kontratuen legea berak ere, Badauzka. Baina egia da, nik uste Europako zuzentaraua ona ekarri egin zala, bakizu hor, estatuek badakatela zuzentarau horiek ekartzeko gero margen bat. Eta adibidez horretan, xedapen gehigarri bat, esaten duena, elkarlan publiko komunitarioa edo elkarlan publiko pribatua egon daitekela, baina obra kontzezioetarako edo zerbitzu kontzezioetarako ez du egiten orokorrean. Eta gainera esaten du, administrazioak gehiengoa izan behar duela. Hori ez dator bat horrelako eredu batetarako. Hori da, nik uste ikuspegi oso merkantilista batetatik. Etekina atera daiteken eredu batetatik administrazioak parte hartzea. Ez dakit zenbat ikusi ditu da, nik ez dut uste gehiegi daudenik. Baina kuriosoa da gero, ze gero, adibidez, diru laguntzak ematen dian momentuan, lukroa daukaten elkarte batzuei, nun administrazioak ez daukan inungo parte hartzerik, eta horri diru laguntzak ematen zaizkio, eta horrez dago arazorik. Orduan, berez, bide batetik edo bestetik, gauzak oso ezberdin egiten dira, baina alderaketa handiak daude. Esan ez zuke enpresa bati, ematen zaio diru laguntza bat, ekintza egiten dituelako, ematea dago 140 arteko diru laguntza bat, eta gero, nolabait udal bat, ez da, udal batekin kriston zailtasunak daude, uskeri bat emateko, ez, askotan. Eta ez dezu hori nola da posible, ez? Horretik pixkat, ez? Legeak dena albidetzen du, baina gero praktikak ere beste gauza batzuk dira, ez? Eta gauza batzuk oso barrenatuta dauzkagu, ez? Inorrek ez du zalantzan jartzen administrazio publiko batek enpresa pribatu bati irabazi asmoa eduki edo ez diru laguntza bat ematea daukanik, eta gero egitura horietan sartzeko sekulako arazoak, nun berez kontrol gehiago daukazu bestean baino. Ez? Osea, nola... Eta ere gehiago, ez? Limitea, diru laguntza horietan limitea zin da, kompetentzia. Kompetentzia, baina enpresen arteko kompetentzia nun dagoen talka, ez? Ez da, administrazioen ikuspegia ez da kontutan izaten ari. Zetarako, kontua da, ez dezaiozu diru gehiegi eman, ez dadila izan, berarekin merkatuan dauen beste bati, horrek min egitea, edo kalte egitea, ez? Kompetentzia ez da beste ikuspegi bat zartzen tartean, ez? Oso merkantilista den ikuspegi batetatik ikusten du.
Bai, horrela da. Bai, merkantilista ikuspuntu horretatik eta askotan, hori, ikusten dut zaite, publiko-pribatu termino horretatik bizkat publiko komunitariora, nik uste badagola jauzi hori, eta nolait, bizkat horretxako kasu zehatzara etorrita ez, kasu honetan ostatuaren kasua, baina energia komunitateara izan daitekena. Bai. Gure kasuan nahi bez oso garbiren eukan, lukro asmori gabeko kooperatibak izan behar zutela. Bai. Azkenean ikusten genulako, hoiek sortzen zuten aberastasun hori herrian geratu behar zala, eta nolait herriko garapen hori laguntzeko tresna bat ziala, eta horrek ere laguntzen zulako, nolait udalarekin harreman hori, eta nolait esateko, ez. Bizkat ostatuaren kasuan, igual energia kooperatibena, nik uste ja bide bat egin dutela, eta naturalki onartu den prozesu bat izan da, nahiz eta bendik ez dagoen oso garbi, energia kooperatiban biziraupena nundik, diru sarrerak, beste fase bat ez, baina nolait juridikoki igual, onartuago dago, edo igual gehiago zabaldu dalako, baina ostatuen kasua, edo kasu honetan ostatuarena, baina izan daiteke beste dozein herri kooperatiba, zerbitzu ikuspuntu horretatik ez dago hain garatuta hori nola egin, ez? Edo badaude adibide batzuk, baina, pixkat agar nondik. Bera, guazen alderaketa bat egitera, ez? Zergatik energia komunitatetan elkarlan hori aurrikusita dagoen eta ez bestetan. Nik uste, hortan, estatuko gobernuaren lanezak lagundu egin gaituela. Zuzentaraua dago, Europako zuzentaraua, eta hor zuzentarau hortan esaten dio udal administrazioek oso paper garrantzitsua dakatela. Eta paper hori da sustatzaile moduan parte hartzea, ez? Esaten dio, eta gainera, nik uste, nire irakurketan, argi guztien diola, parte hartze hori ere izan daitekela bere beharrak asetzeko. Zergatik gabiltza administrazio eta energia komunitateen arteko harreman honetan aurrera egiten? Zuzentarau ez dalako estatuko ordenamendura ekarri, eta hori interes asko daude. Transposizioa egin da egon barzan, 2021 urtetik elako zerbait, eta hemen gaude, 2024an. Ez, gero, zuzentarauak ere, esaten du gauza bat, askotan administrazioarekin txoke egiten duna, eta da, udalak ezingo duela gehiengoa duki. Hori da. Herritarrek eduki behar dutela gehiengoa. Hori, bai da aldaketa oso potente bat. Oso ondo egarria eneko, zeren horrek erakusten digu, Europa mailan garrantzia handia ematen zaiola herritarren parte hartzeari. Niri tokatu zitzaidan, bere anekdota, tokatu zitzaidan bere garaian, lekazera sartu nintzenean, oinatiko udalak deituta, egon nintzen lantalde batetan, non Europako diru laguntza batzuk zeuden, demostradoreak ziren herrientzako, gauratzen dugu zela, energiarekin harremana zeukan proiektu bat, ez? Eta hor, etorre zen aholkulari talde bat, kampanillas, esaten danari, aholkulari talde potente bat, eta proiektua egin zan, eta Europara bidali zan, diru laguntzak jasotzeko. Eta Europako diru laguntzetan daude analisi taldeak, eta lehenengoko analisian, galera. Aholkulari talde hori, eta irritzan, eta zergatiak ematen. Hau ez dute baliatu, baina garrantzitsuena zen, Europako ikuspegitik, lantalde hau, ez zala harremanetan jarri, goratzen du district heating bat zela. District heatingaren onurak jasoko zituen jendearekin, hau da, despotismoa berriro. Eta Europatik ez hasi duten. District heating proiektu bat egitera, district heatinga jasoko duten pertsonekin hitz ez bada. Argi zeukaten, ez? Hori nik uste, filosofia hori,
orain ekarrita dauela, adibidez, honetara, ez? Guazen energia komunitateak egitera. Guazen subiranotasun energetikoa ekartzera, ez? Hori orain guazen beste horietara, ez? Sobeik oian txiki eta horrelakoetara. Nun dago aldea? Nik uste aldea dauela kultura falta batetik, eta bestetik aldea dauela ere ez dakagula argi oraindik zenbat gauza egin ditzakegun elkarlan harreman horrekin. Basoen kudeaketa. Hemen dauzkagu guztiak eta pilo bat. Eta etxe egiten ari gara, arazo handiak daudela, lehen sektorearekin erreleboak eta tal. Eta bestetik ere, etxe egiten ari gara, badaukagula deskarbonizazio beharra edo, hor daukagu inguruarekin kriston erronka. Bagaude, eredu batzuk, planteatzen ari direnak, zergatik ez dugu egiten basoen kudeaketa publiko komunitario bat, ez? Zeuek hor zabiltzate, tantai zautu duzu ekimena, tantai burujabe ekimena, hor harremandu egiten dituenak hainbat jabe, baita administrazioak ere, beraien basoak kudeatzeko. Eta etekina ateratzeko noski baiet, atera daiteke eta atera dadila, baina ateratzen den etekina berriro be, Beste etekin batzuk. hori da, baina etekin sozial batzuk, noski. Etekin sozialak izan daitezke, pertsonen kontratazioa. Daukagu lehenengo sektore bat, eta hor dauzkagu herri txikiak, ez dakatenak irten bide argi bat, eta horrelako instrumentu batzuk martxan jarri egiten direnean, eta funtzionatzen dutela ikusten danean, eta zergatik ez, Eta orduan, hasten dira galderak administrazioaren partetik. Nola egin dezaket nik hontan parte hartzeko? Ahal dut edo ezin dut? Eta ahal badut, ze jarri behar dut nik? Eta tal, eta betiko kontuak, ez? Kontratuen legea. Kontratuen legea, ezakit, Bibliaren moduan erabiltzen ari gara. Kontratuen legeak bere zirrikituak dauzka. Eta ni... Aipatu behar da, idazkarien lehenengo galdera beti izaten da, hori nun egin da. Hori da. Ez? Legeak gero, lehenengo da, nun egin da. Nun egin da. Eta egin bada, orduan erreplikagarria dela uste dut. Baina analisi sakonik gabe, hemen egin bada aurrera. Anekdota moduan berriro be. Ni Gizabidea fundazioak, bultzatzen dabilen Debagoiena 2030 proiektuaren aholkulari moduan nabil energia kontuetan, eta hor egin zidaten lehenengo galdera izan zen, ea administrazioak posible zuten kontsumitzaile moduan bazkidetzea. Ez bakarrik sustatzaile moduan, baizik eta kontsumitzaile moduan. Eta, azten zara galdera hoiei erantzuna ematen, eta gero beste galdera batzuk etortzen zaizkizu, eta azkenean, oso txosten nik uste eta publikatu egingo dena, zen uste dut idaek bere diru laguntzak ematen dituenean puntu berdei, energia puntuei, uste dut besteak beste eskatzen duela dokumentazioa partekatzea, oso ondo ikusten dut. Eta hortan, gure konklusioak dira, parte hartu daiteke, ez doa, badago ereduren bat kontratuen legarekin, bere talka izan dezakena, baina ohiko energia komunitate baten eredua ez daka inungo arazorik kontratuen legearekin. Eta posiblea da. Eta orduan esate dutena da, nun egin da? Egingo da. Hor dago elorri adibidez, hango zinegotzi batek esan zigun, gu prest gaude hau egiteko. Eta oraintxe nola gabiltzan, zeren
abuztua dator eta jendeak irailerako usten ditu gauza asko, ez? Baina hor dago. Edo, badaude hor udal teknikari batzuk Hernanin bertan, esate dutena, idazkaritzari aurkeztu egin bazaio, eta da, amaituko da egiten. Ez dauka inungo zentzurik ez egiteak. Udalek bete behar batzuk bat daukate. Asetu ditzakete beren energia beharrak beren plataforma hutsekin? Igual baina egian, ez. Eta zergatik ezoaz elkarlan publiko komunitario bat dan egitura horrekin elkarlanera, bazkide moduan. Enerkomeko teknikari batek esaten zian, hemen gabiltza eta udala da bazkide, baina bazkide laguntzaile eta tal. Eta guazen hurrengo urratzera, zergatik ez. Eta zergatik ez ditu energia komunitate horrek bere plakak enpresa pribatu baten teilatu gainean jartzera? Zergatik ez. Eta zergatik ez, eta azten zera galdezka. Pribatuen partetik oso normala den harreman hori, segun eta zen nolako indarra daukan arlo publikoa, deserosotasunak sortatzen dira. Baina guzti horiek gainditu egin behar dira. Ulertu behar da, zein dan gaur egungo kontekstua, eta ulertu behar da, herritarren beharrak zeintzuk diren. Eta hor daude, udalen eskumenak, baina hor daude, beste posibilitate batzuk. Hor dago Espainiako konstituzioa. Esate izu, administrazioek iharduera ekonomikoan parte hartu dezakete. Iharduera ekonomikoan parte hartzea, enpresak eratzea. Gero hori, ekarrita, 785 legera. Eta 6. artikulua duela. Zate dizu berriro be. Administrazioak bere jarduera ekonomikoak egin ditzake. Eta Euskadiko legean, 2016an, noski be, hori ere ikarri da. Niri gustatuko litzaidake beste garapen bat izatea. Eta gustatuko litzaidake ere, ez bakarrik jarduera ekonomikoan 86. artikuluak, baizik eta 85. jutea. Eta hori esate dizu, zeintzuk dira zerbitzu publikoak, eta guazen ja zuzenean mina egiten duen horretara, Guazen, zergatik ez zerbitzu publikoak elkarlan publiko komunitario baten bidez kudeatzera. Horrelako egitura batekin. Adibide txiki bat horrekin, Osea, etortzen naizetelako horre bere garaian egon zan, Teruel existe, zeinek aurkeztuzun, Madrilen, nolait, ostatuak, ostatua bakarra zeukaten herrien, barrolako izendapen, interes orokorreko deklaratzea, eta barrez, badirudi hor gehatu zala, legislatura bukatu zan eta hor gehatu zan, eta oraingoz ez dut uste hor agendan dagoenik, zoritxarrez, baino, ez, askotan, hori aterazan txampiñoi bat bezala, baina horrek adibidez, ez, orain horretxako kasuan ere, asko ikusi dugu, hori eukiko bagenu, asko erreztuko luke, ez, eta igual kaso oso berezi bada, ez, baina askotan, esaten duguna, ez, legeak berak ere, osea, daukan garapen hortan, askotan ez dala oso garatu egon behar, baizik eta nahiko ala puntutxo bat, hori horretak. Lehenengo pareta hori saltatzeko, ez? Hori gertatu da, zeuen proiektu hontan, gu LKS-en barruan askotan esan dugu, zepena legedia amaitzea, eta zepena gero hainbeste arazo izatea Pedro Sánchezek, orain 30ean testigo moduan joan behar duela epaiaren aurrean, ez? Eta zaten genuen, ze gauza ona izango litzakeen Teruel existeren iniziatiba hori gauzatu izan balitz, ez? Legedian. Tokatzen zigait. Gero, barkatu, osea, interes orokorreko horretan, horrek ja emango lizuke, momentu honetan, interes orokorreko elkarte kooperatiba bat edo inskribatu nahi badezu, 2 urte egon behar du martxan. Orduan, Euskadi mailan hori da. Nolait idazkariak edo nolait juridikoki ez nizu, hori izango balitz, guretzako asko zerrexagoa da, ez? Nolait hori da mezua, nolait izateko,
baina aldi berean, legeak berak ez dizu uzten hori egiten. Osea, nola euko ez zu kooperatiba hori 2 urte sortuta hori egiteko udala sartzeko, ez? Osea, pixkat kontraesan hori. Hor sorgin gurpil batetan sartzen zara. Berriro be Nafarroa goaz. Nafarroak ez ditu 2 urteko epe horiek bere legedian, eta esatu zu, horrelako ekimen bat. Nola, zergatik ez da ba izango onura etekinik gabeko proiektu bat akazula, eta horrelako udalerri batentzako ez dute esango importantea baizik, eta oinarrizkoa den zerbitzu bat. Honek hemen gauden leku hontan, ez? Ze suposatzen du egitura honek ostatuak herri honentzako joa da. Bizitza hemen dago. Bestela izango zen baserri aldendu batzuk eta ezer gutxi gehiago, ez? Hori ere zateuzu guazen honekin aurre egitera, energia komunitateak ere. Lukrurik gabekoa. Faltaz ditzaioken gauza bakarra ja Europako zuzentarauari da esatea. Eta interes orokorrekoak izendatuak izango dira. Ez dago, ez? Eta orduan, energia komunitate batek 2 urte itxoin behar ditu gero eskabidea egiteko, eta eskabidea gero ebatzi egingo da. Eskoa, eta segun eta zein lan interpretazioa, noski, nire ustez, izendapen hori etorrik beharko litzake propio. Eta bakarrik araudiaren aurkako zerbait egingo balu, izendapen hori kentzea, kitxo, ez? Baina Nafarroako eredua horra da. Zu gaur egun desregulazio honetan gabiltzala eta dana egiten duzula deklarazion responsable batekin, guazen hori ere bideratzera, ez? Gure proiektuan bertan, ez? Hemen. Proiektua edo udalak izan duen ikuspegian niretzako oso interesgarria eta oso abanguardiakoa. Hemen dakagun hau, badakigu etekin ekonomikoa ez dala eta lizitazioetara juten banaiz, hau merkatuak hau ez dit erosiko. Ze beste irtenbide dauzkagu? Guazen hemengo pertsonak funtzionarizatzea, edo guazen hemengo pertsonak udalaren plantillan sartzea, hori esateko hauzu, nola zoaz. Baina berez legeak hortara zehatzen zaitu, hortara eramaten zaitu. Zatezu, askotan, ez, efizientzia askotan erabiltzen da hitz hori, ez, ustez zentzu okerrean, administrazioa, baina asko erabiltzen da, eta zatezu, eske justu bide efizienteago bat eta erresago bat bilatzen ari gara. Osea, udalaren dependentzia gero eta txikiago izatea, ez? Eta aldi berean kontraesan hori, ez? Gure kasuan ebez, kooperatibetan udalak ez dauka gehiengorik. Iruditzen zaigula horrela izan behar dula, eta noait komunitatean aktibatze hori importante dalako. Aldi beren, beldur hori ere kentzeko udalari, eta eseteko udalari, beste tresna batzuk dauzkazu, ez? Osea, udalak momentu batean, kooperatiba horiek ez balute, zuk esan dezun, ez balute zerbait ondo egingo, beti aukera ateratzeko, ez laguntzeko, eta kooperatiba horiek udalaren laguntzari gabe ez dira ezer. Orduan, ez dauka gehiengorik, baina esan dezake bezakit nolait, ez? Derecho a veto bat badauka. Ez, eta askotan, claro, hori teorian oso errex ulertzen da, baina gero praktikara eramatea da zaila. Hori, erraz ulertzen da, derecho a veto hori kontratuen legearekin. Zuk plegu bat egitezu, plegu tekniko eta plegu administratiboa. Eta plegu administratiboan edo plegu teknikoetan ez duzu hauek dira gure lerro gorriak, ez? Hemengo jendeari zerbitzua ez badiozu ematen, edo eta itxita balin bakazu, edo ez dakit, ez? Edo sanidade arauak ez badituzu betetzen, ez? Hori da, lerro gorriak. Eta udalak egitura horri bere ondasunak lagatzen dizkionean, bere esplotaziorako lagatzen dizkionean, ez dio eraikina lagatuko, baizik eta eraikina esplotatzeko eskubide hori lagatuko dio, pardon esate zu lasai.
ondo egiten ez bauzu, hemen daude gure lerrogorriak, hau, enpresatik kentzen dut, zenen honek ez du pena merezi. Kontratuen legean erraz ulertzen dugu, badoala enpresa hori kalera. Baldintza batzu dauzkazu, ez dituzu bete eta fuera. Ez dituzu bete, kanporazoaz. Kasu honetan berdin. Eta orduan esatu, non daude beldurrak? Zeren, nahi duzuna da zerbitzua egotea, nahi duzuna da ere, ariketa aukera gehiago ematea, adibidez, hemengo gazteriari, zergatik ez, ez da izango, nik gogoratzen dute Nafarroako eredu bat, non, ez dakitzen zen udalerria, baina, Iruñatik 50 kilometrotara, edo alako zerbait, hor zeukaten alako eraikin bat, eta emakume talde batek, uste dut, zana, eta laga egin ziren, kooperatiba bat eratu zuten, eta beraien ideian zegoen, asteburutan, Iruñean ikasten zeuden gazte horiek eta herrikoak zirenak, eta bueltatzea lan egitera, ostatuan. Hori da, herria eta biztanle gazte horiek bateratzeko beste modu bat, ez? Bestela Iruñean geratuko lirateke. Errazagoa da Iruñean bizitzea, gero adin bat dakasunean herriren egizu joan, ez? Baina gaztetan, izan behar duzu zerbait eta lana agian hor topatu ezeko zeu. Edo diru pixkatxu bat gero ikasketak egiten ari zarenean, baina horrek estutu egingo du harremana. Komunitatea egiten du, ez? Edo segatik ez ara edikatuko hemen tabernari izatera, segatik ez, beste ogibide bat da. Aukerak hemen behar dira, eta udalak zeuen kasuan adibidez, ezoiko egitura bat daukaz, hor dakazute hau, baina hor dakazute ere gelak eta ostala edo, guazen hori martxan jartzea, ez? Turismo berdeaz hitz egiten dugula, eta segatik ez da hortik ekimen bat aurrera aterako dinamikoa, eta hau segatik ez du izango bere target horietak ez datenea, ez? Jende pilo bat turismo berde egin nahi duena, ez? Segatik ez da sartuko hau adibidez turismo berdeko ez dakizien elkartetan eta hona etorriko da jendea eta hau eta beste eta asteburutan hemen jende izango duzu edo abuztuan hemen izango duzu jendea astebete bere oporrak pasatzen. Hori dinamika horiek lortzen dira baldin eta elkarlan publiko komunitario hori funtzionatzen badu. Zenen udalak berak kontratuen legearen ikuspegitik ez du aurreraterako. Eta izan behar dituzu, ideia berriak eta horretako, berriro kooperatiba oso baliagarria den zerbait da. Zer hori da kasu kontseilu errektore bat. Eta kontseilu errektore horretan, kooperatibaren bizitza gobernatu egiten da. Zer egingo du, zer ez, nola hau ez da bilondo, ideia hau dago, eta guzti hori elkarlanean, kooperatibaren kontseilu errektorea hori da. Osoko bilkura bat da, ez? Baina ezberdinen arteko osoko bilkura. Administrazio egon daiteke, oian txiki eta hor egon daitezke, biztanleen batzuk hor egon daitezke, langileak hor egon daitezke, eta egon behar dira, zenbester ez dago kooperatibarik, ez? Eta hori horrelako ekimen batentzako, kasu, sakanan bertan bakaikun, ez? Merkatuak ez zeukan interesik hor denda bat izateko. Herritarrak antolatu egin ziren, kooperatiba bat eratzeko, kontsumo kooperatiba bat. Eta udalaren papera zein izan zen. Udalak zeukan espazio bat hor, ondazun bat, eta laga egin ziren. Posiblea, noski baietz. Eta askotan hori ez, irudikatzen da hori, nolait zerbitzurik ez daukaten herrietara, ez? Da pixkat hortik hasi da bide hori, ez? Bakeikuko kasua edo Orixako kasua edo kasu gehiago daude. Baina egia da, dala azkenean orokorragoa, ez? Dala, zuk esan dezuna, ez? Merkatuak erantzuten ez dion
ezea bat, nik askotan Noski. esan dut, arazoa zuk daukazu zerbitzu bat, Bai, inorrei etzaien interesatzen, hori da, ekonomikoki esan nahi dut. hori da. Orduan, zuk asmatu behar zu beste zerbitzu bat, benetan zein da zuguna dezun zerbitzua, eta hori nola eman dezakezun, ez? Baina hori, ez dago, osea, ez da bakarrik zerbitzurik ez dagoen kasuetarako, beste zein zerbitzu askotarako, eta askotan okurritu zaizkidu, jo, gure herrin hau beharko luke, eta ez dago, zeinork ez dauka interesik. Bada erantzun bat Hori da. hortarako, ez? Askotan badirudi, publiko komunitario hau dela, herri txikien gauza bat, edo inkluso landa inguruneko Eso. gauza bat, eta ez dago, ez da gutxi horik ere. Beira, ni Osea, denoi okurritzen zaizkigula Bai. holako adibideak, herri handiagotan ere esan nahi. Ni ontxe Gasteizen bizi naiz, eta nire bi umetxuak ikastolara doaz, eta, bueno, 2 eta 5 urte. Behin, orain dela hilabete batzuk, han ikastolan utzita gero, ikastolako atetik irtetzera nijoala, eta eneko. Zu abokatua zara, ez da? Bai, nahi, digo, hamen dut galdera. Jo, haze proposamen egin zidatena. Haze proposamen polita. Salburuako auzoan, Salburuak Gasteizen izango ditu 25.000 biztanle. Hor daude 3 eskola publiko. Eskola publiko bakoitzak bere jantokiarekin. Jantokia Eusko Jaurlaritzak kudeatuta eta enpresei esleituta. Orduan, hor lantalde bat, lantalde nahiko daude, eta horregatik, Salburua nik uste eredu izan daitekela, dinamikoa dalako hiri handi batetan. Gasteiz hiri handia. Berreon da, 50.000, nik uste ja hiri handia dela. Hor, planteamendua da, nola egin dezakegu jantokia guk kudeatzeko, gurasoak, baina ez gurasoak enpresa bat eratu, ez, ideia da, nola egingo dugu 3 ikastetxe hauetan dauden langileak gehi sukalde propioa egitea, gehi gertuko ekonomia sustatzea, gehi lortuko balitz etekinen bat gutxien dakatenei ahalbidetzea adibidez estraeskolarrak izatea. Ze gauza, hor bertan dagoen pertsonetako bat irakasla dena esaten zigun. Bakizu zerk markatzen duen hemen oso argi klase soziala? Esaten zuen, estraeskolarrak. Eta esaten zuen, segatik ez dugu erabiliko hau etekin bat ematen baldin badu, guztiontzako demokratikoki guztiok izan dezaketen posibilitatea udalikutara jutea. Edo eta ingleseko klaseak izatera. Eta segatik ez da aterako hori jantokiak eman ditzaken etekinetatik. Hor gaude. Eta nire lana, hor gaude Aitor, funtzionaria dana, eta bera dela Salburuako ikastetxeko arduraduna. Hor dago Eusko Jaurlaritzan kontratazio teknikari bat, neu abokatua, badago ere Gamarrako ostalaritza eskolan irakasle den tipo bat, eta badago hortik beste 2 edo 3 pertsona, bata jantokitan lan egiten duena, eta bat, egin dugu lantalde tekniko bat, eta hor aterako da, zerbait, nik esan nien, berriro be kooperatiba goaz. Zeratik ez dugu hau kudeatuko danon parte hartzearekin, guraso taldeen parte hartzearekin, begira, ze gauzak etorri daitezken, eta txikitik eta hunditik ere. Eta nik hortan, badago Gasteizen, Europar Batasunetik Crops for Life, ez dakit nola ditzen den, zein da ideia, hain famatua den Gasteizko eraztun berdean dauden ekoizleen produktuak bertan kontsumitzea, ez dut, ikastola bat. 1000 eta piku pertsona dauzkanean egunero jantokietan, eta gertuko ekoizlei erosi, eta hau eta beste, proiektua itzela da. Eta egin daiteke. Beste kontua da,
zein dan administrazioen parte hartzea. Eta administrazioak hornik esaten nien, narri daukagu, udala, zin izan daiteke papera. Udalaren papera izan daiteke, janari guzti hori egiteko leku bat behar da, eta leku apropos bat. Halako lonja bat, eta hartu lonjetaz, etxe azpian dauden horietaz, behar duzuna da pabilloi bat. Pabilloi, 1000 pertsonentzako zuk aldatzeko, nahiko Potentea. Nahiko potentea. Behar duzu, transporteako edo garraiorako, ez dakize, behar duzu Eusko Jaurlaritzaren baietza, behar duzu aldundia, zergatik ez aldundia. Hor dakan nekazaritza zaila, eta zergatik ez ditugu danak sartzen eta oso interesgarria. Hau ez da kontu politiko bat. Hau da, gauza kudeatzeko beste modu bat. Eta jendeak nahi du parte hartu. Jendea ja ez da bil esaten, gaztelanoa datozela janariak ez dakin hondik, eta ez da ere Eusko Jaurlaritzak izan dituen kalitate arazo hoiei erantzun bat emateko, baizik eta sentsibilizazio kontu bat da. Guazen gertukora, guazen guk kudeatxera, guazen eta herri txikietan ez da are gehiago, ez? Beharra da. Administrazioa ez da leku guztietara heltzen, eta ez da heldu behar. Zu, administrazioa izan behar dituzu, belarriak irekita, detektatzeko, eta zuk ez badituzu detektatu, etortzen zaizkizunean, erantzuna izateko. Eta erantzuna ia beti bai izan behar da. Guazen gutxienez, guazen ikustera. Eta horretarako, nire ogibidea guzti zait pilo bat. Horrelako gauzak egon daitezkelako. Eta lehen esaten nizun, ni arlo pribatuan egiten dut lan, publikorako zein pribaturako. Baina ez administrazioa eta pribaturen arteko talka egoten direla, noski baiet, eta hortan ere egon behar zara. Baina, hartu egin baditzakezu interesak, hori bai dela... Ni bukaerako esaldi horrekin gatzen naiz, ez? Nolait aukera hori baldin badago, aztertu dezagun da baliatu dezagun, ez? Nik uste hori bukaera ona izan daitekela elkarrizketa honentzako. Eskerrik asko Eneko. Zudieneko. Ze museontzea elkarrizketan, gustu ikusten ditut. Gustatzen zait. Zurekin saltza hoetan egotea. Gonbitea luzatu zen idanean, esan, guazen itzitera. 2 orduko programare ingen ezake, baina baten utziko dugu, gogo pixkatuzteko, bazpare. Eta aurretik ez nituen ez da galderak irakurri nahi ere, esan, guazen itzitera guztionta, seguro erraz irtengo dela elkarrizketa, eta hemen egon gintezke itxeiten, luze. Urrungoako pixkatutziko du. Bueno, azken ariketatxo bat bai eskatuko izut, eta da horreak kamarari begira, minututxo batean esatea, nolabait bideo honen edo elkarrizketa honen promozio bat, edo zertaz hitz egingo dan, edo pixka bat jendeari azaltzea, pixka gogo hori pizteko, elkarrizketa hori ikusteko. Horreak kamarara begira, azure azken minututxo. Nire azken minutua, gloriara. Hola, zeak hauteskundetan da bezala. Bueno, nahi gona izenean eta ideien ganbela ikusi denean, oso gauza interesgarria iruditu zait. Orexa bezalako herri txiki batetatik eta beti Eneko hori izaten dira moduan radarren azpitik dabilen herri bat izanik, gero eta agerian gehiago jartzen ditu bere ideia hauek eta guztiei zabaltzeko oso interes handikoa den ekimena dela uste dut. Eskertzekoa, Eneko. Berriro mi esker gonbiteagatik eta guazen horrelako ekimenak sustatzera, zen eta ideiak hanmendik horrelako lekuetatik irtetzen dira, eta hemen danok gaude politika publikoak eta politika komunitarioak aurrera ateratzeko prest. Beraz, mi esker, eskerrak egiten duzuen lan honengatik. Eskerrik asko zuri, gurekin egoteagatik. Eta hauxe izan da dena, eskerrik asko berriz ere pantailaren beste aldean zaudeten hoi, eskerrik asko zuen babesagatik, eta hurrengoan gehiago eta hobeto.